Ondino nik uste dut, ikastorotxo bat edo beste beharko dugula, ez bakarrik dantzan ditzeko. Dana dala, gorputz espresio ikaragarrerik ez da behar jendea emozionatzeko, eta bestela, behitu hurrena bidali diguten bideoa. Iraetatik bidali digute, gure ordeka elkartean urte sasoi honetan egiten dute afaria, aurten Jon Maia eta Iker Zubeldia eman dituzte. Bideoa ez da oso luzea, baina ederra da, eta bati bat adi Iker Zubeldiaren azkenengo genialidadeari. Behin mendiraino luzatu ezkero, luze nere hanka, aizkorringora aguro asko, mugitu leike palanka, eskopetarik ez dut beharnik, hobe ondotik aparta. Behin iruso heldu nituan, eskua gora botata, eskua gora botata. Kostaldetik begirunea, luzatu du aizkorrira, baina zergatik bota dituzu, hemen hainbeste parida. Jon Maia jaunak egingo balu, aizkorri aldetik jira, botako duen izardiagin, Luiziak egingo dira, Luiziak egingo dira. Ia ematen du Ikerrek berak, sortu zuela aldapa, oso gustora ikusiko nun, hotza urtetik tipitapa. Muturra gorriarekin, 6 litro izerdi botata, batzuk kostatik ibiltzen gera, ta beste batzuk kostata, ta beste batzuk kostata. Mendian errexibiltzen naiz ni, zurian eta beltzean, nola pagadi garbian eta berdin arkaitzean, ta aizkorrira abiatzean, larun bate iluntzean, sarritan neure itzala utzi izan derratzean, utzi izan derratzean. Bakarko goaia Iker. 10 urte dauzkazu. Gaur, aita eta ama deitu zaituzte. Sofan eseri zarete hirurok, eta espero etzen nuen galdera bat luzatu dizue. Aita ja ez da etxean biziko. Zeinekin nahi dezu bizi, aitakin edo amakin? Aita eta ama, hirurok gaude, etxe guztia kompleto, salan jarrita, sofan etzan da, tertulia bat tarteko. Ez dakit ziur ze kulpa dedan, nik erdi